Badakigu Nafarroan eta EAEn erabakitzeko eskubidea ez dugula, langileok ez ditugu gure lan baldintzen negoziaketa eskubideak, eta hori badakigu Madrilen aprobatzen diren legeak Nafar gobernuak bere gain hartzen dituela, eta Nafarroan oso daude horiek inposatuz. Era berean esaten digute zerbitzu publikoak indartzeko dirurik ez dagoela, baina badakigu hori gezurra dela. Badakigu fiskalitate ezberdinen bat eginez, izango genukela dirua hornitzeko zerbitzu publiko horiek bermatzeko. Horregatik, politika publikoak erabat aldatu behar direla aldarrikatu dute. Azken aldietan gainera oso modan dagoen kolaborazio politiko-pribatuan dago tematuan Nafar gobernuak, eta badakigu zer suposatzen duen horrek alde batetik zerbitzu publikoen privatizazioa eta privatizatutako zerbitzuaren prekarizazioa. Adibidez, zaintza zerbitzuetan eta gainera, guztiak bakizuen moduan emakumea dira guztiak. Honen adibide daukagu, bi adibide oso garbi ditugu alde batetik. Osasun bidea, baino ploien privatizazio saiakera, eta zahar-egoitzetako hitzarmena gertatzen ari dena non. Parte pribatuak lan hitzarmenak ez du itxi nahi, ez du sinatu nahi, eta hori ematen dio hobeto eskubidea. Zaintza sektorean jarri dute fokua gehien bat, alderdi politikoei ausartak izatea eskatu die eta borondate falta salatu dute. Bukatzeko, LAB sindikatuak iragarri du datorren udaberrian zaintza sektoreak publiko egiteko mobilizazioak deituko dituztela Euskal Herri osoan. Etxebarrin udaltzain bat 3 urtez aritu da lanean ustezko faltsututako arkauteko titulu aurkeztu ostean, kaleratu dute dagoeneko gizonezkoa. Guk ezagutza izan genuenean, kasu hori egon zitekeela udaltzain baten kasuan, lehenengo zen esan zen, expediente informatibo bat zabaldu, zeo izan zen egin beharrekoa, edo esan zigutena egin beharrekoa lehenengo urratsa, eta orduan expediente informatiboaren barruan, ikerketa bat egin zen, eta ikerketaren barruan, aurkitu ziren gauza batzuk, esaten zutena, bai egon zitekeela delitu bat, bere egoera horretan ez. Orduan, expedientearen dokumentazio guztia guk fiskaltzara bidali genuen, eta fiskaltzak aldi berean zete judizialera ez. Eta horren epaitegian dago, eta berreran egiten dauz. Migratzaileen nazioarteko eguna izan zen atzokoa, Hego Euskal Herrian gure mugetatik jaiotako pertsonek herritarron 15% osatzen dute. Pertsona migratuen nazioarteko eguna dela eta Euskal erakundeek ekitaldi desberdinak programatu dituzte, gorrotoari aurre egin eta herritar berrien onerpena hobetzeko sariak banatu dituzte. Bilboko udalak Euskadiko Kolonbiarren elkartea eta Munduko Medikuak elkartea saritu ditu kolektiboaren alde egindako lanagatik. Nafarroako gobernuak bere aldetik Navarra de Colores saria eman dio Ola Arafati, duela 22 urte iritsi zen migratzaile gazatarrari. Lakuako gobernuak Guardiako migrazioaren urteko itunaren deialdia egin du, eta eremu lokalenetatik egiten den harrera lana omendu du. Biztanleria migratzailearen garrantzia gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian. Espainiako Estatistika Institutuak aurreko hilabetean zabaldutako datuen arabera, Arabako biztanleria migratzailea 17% da, Nafarroan 20%, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz ez da 10% iristen. Etxebizitzaren garestitasunak eta lehen sektorearen pisu txikiagoak azaltzen dute lurraldeen arteko alde hori. Iruñean, 7 euskal aktivisten epaiketaren hasiera dela eta hainbat erakundek prentsaurrekoa eskaini dute Jakuz kanpaina aurkezteko. Duela 8 hilabete, hainbat erakundetako ordezkariek publikoki onartu zuten martxoaren 14an korrikaren pasabidea aprobetxatuz 36 migratzailerekin batera Irun eta Hendaia lotzen dituen Santiago zubia zeharkatu zutela. Prentsaurrekoan, deklaratzera deitutako 7 aktivisten errugabetasuna defendatu dute. Euskal Herria harrera, inmigrazio eta emigrazio lurraldea izan dela aldarrikatu dute, eta horrela jarraitzea nahi dutela. Horregatik, guztiagatik, urtarrilaren 26an, fiko batik Hendaiara mobilizatzeko deia egin dute.
Arartekoak Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari eskaera berri bat luzatu dio ertzaintzak euskal hiztunen eskubideak bermatu ditzan. Eskaera bi herritarrek Arartekoaren Donostiako bulegoan ipinitako kexaren ostean burutu da. Leioan dena prest dago aurtengo Gabon festei ongi etorria emateko, egitarau oparoa antolatu du udalak eta atzo egin zuten honen aurkezpena. Olentzero eta Mari Domingi heldu dira Leioara, alkateak egin die harrera, eta Gabonetan herrian izango diren ekintzak azaldu ditu. Aipagarriena aurten elur bola handi bat, haurrak eta helduak barrura sartu eta elur artifizialarekin jolastu ahal izateko. Olentzero eta Mari Domingi mendialdea atzean utzi eta Leioara heldu dira. Iban Rodriguez alkateak egin die harrera Leioako Elesaldeko errotan eta bertan prestatuko dituzte abenduaren 24ko gauean banatuko dituzten opariak. Oin dela gitzi egon gara umeen kontseiluen, Leioako ume batzuk ekartzen dira nigaz eta egon dira lan egiten jolasaren inguruan. Han descubierto que el juego es un derecho que tienen los niños y niñas. Y aparte de pedir tiempo para jugar con sus amigos y amigas, también pedían ese tiempo para Ita y Ama, que por lo menos 15-20 minutitos al día, ¿no?, se dedicara a jugar. Leioako udalak Gabonetarako jardueraz beteriko egitaraua prestatu du eta hilaren 20an bertan. Hasiko dira Gaztaina erren banaketarekin. 24an Leioako kaleetan barren abiatuko dira Olentzero eta Mari Domingi eta aurrei harrera egingo diete Elesaldeko errotan. Hasiko gara ja bariko honetan, Gaztainekaz, bai. Gero badeko guzuen harrera, 24an eukiko dugu zuen harrera, eta gero badeko guz bebai urteari amaiera moteko bebai, kanpai txikiak. Horietaz gain umeentzako hainbat tailer eta ikuskizun antolatu ditu Leioako udalak eta aurten berrikuntza moduan elur bola handi bat jarriko dute. Egongo da bola berezi bat, elurtuta dagoan bora berezi bat eta barrura sartu ahal izango gara, bai umea zein gurasoa, argazkiak ateratzeko eta jolasteko apurtxu bet, ezta? Egongo da erdialdean zehar, egun bakoitzen joango da mugitzen, bai Udondotik hasiko da, gero Euskal Etxe plazara doa, eta gero amaitzen dago hemen Jose Ramonak etzen. Beraz, 3 kokapen eukiko dauz, eta benetan, zer diferentea eta diferente bai, ez da? Eta argazkiak ateratzeko eta, nik uste gauza politez. Programazio horri guztiari Leioako Udal Kontserbatorioak antolatutako Gabonetako kontzertuak gehitu behar zaizkio. Atzo gainera Olentzero eta Mari Domingi Leioara gerturatu zirela aprobetxatu zaiekin solasean eraritu zen Xabi Alo. Entzun. Olentzero eta Mari Domingi zen moduz? Bueno, ondo gabiltza, ezta? Ondo eta oso posik, bai. Zeran joan da, mendian egon zaren ten urte hau? Denbora, luzea izan da, baina gauza pilo bat egiten ditugu hor, Lana, pastelak egiten ditugu, bera jaten ditu pastel pilo bat Olentzero, pilo bat jaten du bera. Batxutan. Bakarrik onenak. Beti egiten ditut onenak, Olentzero, a ver. Eta ze eskatu dute aurten umek, holan orokorrean? Baitu, gero eta gehiago teknologia. Teknologikoak. Betikoak, badauzkagu bizikletak, patinetak, panpinak, baloiak, betikoak urtero bezala beti errepikatzen dira. Liburu pila bat aurten bebai eskatu dute.
Bai, eta baita ere, aurten bereziki, ba hori, dendatan eta horrelakotan ez dauden gauzak ere eskatzen dute. Gauzak materialik ez. Denbora. Denbora eskatzen dute, gurasoekin egoteko denbora, lagunekin egoteko denbora. Bai. Denbora, oso importantea. Hobeto egotea eta alakoak, eta gertzen gara, gurasoekin, itxe egingo dugu. Gurasoekin eta esango dugu, denbora behar dutela umeek zuekin egoteko mesedez. Olentzero, Mario Minga, ez dakit mendian jakitun zareten munduaren egoeraz, nola ikusten duzue munduan dagoen egoera hau? Pizka bat zarto, ez dakit. Aiagatzen gara, berriak, Aiagatzen gara berriak, eta... Enteratzen gara, baina, ostras, gauza ez dago zondo. Guda pilo bat daude, oraindik, eta gero eta gehiago, leku berberan, venga, bombak. Eta horko jendea... Bai, gauza ez dago zondo, baina... Behar bada bakea askatuko dugu, bai? Bai, noski bai, etz bai. Bai, ametik bai, bakea askatzen dugu, mesedez eta favorez, mesedez eta favorez. Zenbat urte dramago bakea askatzen, zenbat urte. Kostatzen da, llegatzea, bai. Berrogei urte edo. Kostatzen da, ez da, llegatzen. Hau ez bada, bestea da, ez dakigu zer gertatzen den, baina... Eta entzun dugunez, kapritxoz da. Ez dakizu zer gaitik da. Tori, guda, ala, kentzera noa. Zitxe egin behar duzue. Eta alako truke edo nola ditzen da horrein. Denbora behar dute beraiek bai, hitz egiteko, denbora behar dute, zeri behar dira, hitz egin eta soluzioak bilatu. Horrela. Kontu alaiago batekin, aurten abesti berri bateko zue, Izarok egin duena, heldu da mendira abesti hori? Heldu da, baina ezkeo Olentzero ia ez du irratia ipintzen esan didate, badagoela abesti berri bat. Ni entzun dut. Zuk abesten duzu. Nik entzun dut abestia, Olentzero, zuk ez dakit entzun duzu, nezala, ez? Zu badakizu? Ez dut abestuko, Olentzero. Nik ez dut abestuko, ez. Horra, gure Olentzero, ez da hori, ez da? Beno, Izaro hartu denbora purbet, torri gugana, mendira, bai, eta ensaio bat egingo du abestierekin. Ideia hona da, hori. Bai, venga, Izaro, nahi baduzu, etorri. Gonbitatu da zauz, bai. 14 arte lan egiten du, bai. 24 arte, Vale. 14 pasatu da. 24 arte lan egiten du, eta gero, libre gaude, bale? Eta zu porretan zaude, orduan, Bai, tortza. Bikote, animo, eta ondo pasa alden neurrian. Eta zuek bai, ondo pasau. Eta urte berrion esan beharko dugu. Bai, hori da, Gabon zoriontzuak izan, eta urte berrion guztioi. Berba batzuk Amaika Telebistarako? Gabon zoriontzuak urte berrion eta gogoratu 24an etxe guztietara ailegatuko garela. Así que, ez dugu eskatu aurten... Ez dute zer esango, bera bakarrik. Bai, baina entzun gauza bat, jateko gauzak, ez dugu eskatu aurten jateko gauzak. Bale. Esnea, polboroiak, txokolatea, bomboiak, alako gauzak, aurten ez ditugu eskatu. Energetiko berritak, hori da modernoa, ez da? Bai, baina nire gauzak hori nik nahiago dut polboroiak, bomboiak, turroiak, bai, eta naporentzat, senarioren bat, edo bai. Eta horrekin listo, ez da? Eta ardoa, ez mesedez. Ardoa, hori gauan lan egiteko, ardoa... Ez gara llegatzen beste etxetara, así que ez ur pizkatxo bat, esne pizka bat, eta horrekin nahiko. Bai, Coca-Cola... Coca-Cola ez. Ura, Olentzero, ura, utziko dugu ura, bai. Ura bakarrik. Agur guztioi, agur. Olentzero! Nafarroan grebaguna dute gaurkoan desgaitasun sektoreko langileek goizean Iruñan egin duten mobilizazioan izan da gure berri Emaie Irune Rejano.
Desgaitasunaren sektoreak greba eguna deitu du eta parlamentuaren aitzinean bildu da hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko eskatzeko. Sektore honek 2000 langile hartzen ditu bere gain Nafarroan eta haien haserrea eta nekea adierazi dute negoziaziorako prest agertzen ez direlako. Nafarroko aurrekontuak onartzen diren egunean salatu dute ez dituztela zaintza eremuan aurrekontu partidarik sartu. Grebari jarraipena egiteko arratsaldean manifestazioa deitu dute ere. Desgaitasunaren sektoreak greba eguna deitu du hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko. Gaur goizean Nafarroko parlamentuan aurrekontuak onartuko direnean, parlamentuaren aitzina bildu dira sektoreko langileak, sektoreko patronalen inmobilismoa eta blokeoa ikusita, Nafarroko gobernuaren konplizitatearekin behin betiko negoziazioa irekitzeko eskatzeko. Batez ere, gobernuak dioelako dirurik ez dagoela eta patronalak gainera horren aitzakiarekin ez du bere etekinetatik deus ez eman nahi eta langileon izerdi eta lanagatik ateratzen dituzte haien etekinak zerbitzuaren kaltetan beti ere. Nafarroko gobernuaren erantzunkizuna zuzena dela argi utzi dute. Naiz eta zaintzaren negozioa egiten duten enpresa pribatuei eskaintzen dien zerbitzua. Talde politikoekin bildu gara eta gure egoera bertatik bertara helarazteko, baina hitzak baino ez ditugu jaso. Gero aurrekontuetan ikusi berriz ere ez dagoela diru partidarik zaintza lanetarako. Zaintzen dutenak nor zaintzen dituen galdetzen diogu gobernuari. Beraz, grebagun honetan jarraipena ikusten ari gara, zerbitzu minimoak gehiagizkoak direla pentsatzen dugu ere, egunean finkatu dituzte, beraz urte osoan zerbitzu minimoetan ematen dute, eta egoera larria da horren. Egoera horren erantzule zuzenak PSNek gero abai kontigo zurekin eta EH Bildu direla adierazi dute. Beraz, bihar negoziazio maila daukatela aurreratu dute eta argi utzi dute haien eskuetan egonen dela noranzko bidea hartu nahi duten. Gasteizko zuhiltzaileek 5 eguneko greba gauzatuko dute datorren astelehenetik aurrera. Mobilizazioan hasiera islatzeko asmoz Agirrelandako parkean itxiera bat antolatu dute atzo hasi eta ostegunera arte iraungo duena. Gasteizko zuhiltzaileek Agirrelandako parkean asteazkenean bertan hasi eta ostiralera arte mantenduko duten itxialdi baten bitartez ekin diete mobilizazioei. Ondoren, 5 greba egun egingo dituzte, euren lan baldintzak eta flota hobetzea eskatzeko. Gasteizko udaleko zuhiltzaileek gogorarazi dute urtebete baino gehiago daramatela haien zerbitzuan arazo larriak zuzentzeko neurriak eskatzen. Era berean, zerbitzuaren garapena bermatzeko plantilla handitzea eskatzen dute. Horrek konpondu egingo luke zerbitzuak duen antolaketa eta egitura arazo larria. Gasteizko parkea zaharkituta dagoela ohartarazi dute. Duela 50 urte baino gehiago sortu zela eta eraldaketa garrantzitsu bat beharrezkoa dela. Arazoak baitaude laneko arriskuen prebentzioaren arloan. Batzordeak adierazi du udaleko sail eskudunekin hainbat bilera egin eta gero aurrerapenak oso txikiak izan direla, eta hori dela eta udalari eskatu diotela negoziazioak irekitzeko, hala nola aurrerapenik ezean presio neurriekin jarraituko dutela. Gainera, duela urtebete Lakuako gobernuak suteen prebentzio eta itzalketako eta salbamenduko euskal zerbitzuen legea onartu zuela azaldu dute. Beraz, udala horretara egokitzera behartuta dagoela, naiz eta epe zehatzik ez dagoen ezarrita. Gasteizko zuhiltzaileek azaroaren hasieran hainbat protesta jardunaldi deitu zituzten, udalaren pasibotasuna salatzeko. Hauek bertan bera utzi zituzten dana igaro eta gero Valentziako herrialdeari laguntza emateko. Frantzian, Avignoengo auzitegian epaimahaiak gaur goizean kaleratu du Pelikot kasuko sententzia. Hala epaiek erruduntzat jo dute Dominik Pelikot, hamarkada batean zehar bere emazteoi Giselle Pelikot drogatu, sexurasoa egin eta beste gizonezko batzuri bortxatzeko eskaini izanagatik. 20 urteko espetxe zigorra ezarri diote Frantziako lege araudiak kasu hauetarako ezarritako altuena.
Calmez-vous, s'il vous plaît. Gure aldetik besterik ez datozen egunetan ez dugu zuzeneko albistegirik ez albiste bildumarik emitituko, hala ere ezaztu gure sare sozialak eta atari digitala eskuragai dituzuela. Ongi izan eta laster arte.